Gaurko berbaldia, urrezko lau gonbidatu, ekarri dugu, ezagunak, gure lurralde txikerraren luze zabalean, euskal gintzagaz eta euskararen inguruan egindako, euskal kulturaren inguruan egindako beharragatik. Talerik eta behin, aurkeztu egingo dutzuedaz, eta apur bat bertso mundutik datorrenez, bertso munduko liturgian sartuko gara eta txalo batzuk eskatuko txuedaz euren izenak aipatu gara. Mertxe Rodríguez, Ari Motoz, izena gaitu ezagunagoa, Aiora Zuraika, Pirritz, izena gaitu ezagunagoa, Josa Azua, pertsona gio ospetsua, zazen batean, Josu Amezaga, Zunko irakastea, eta gure herritarra. Ikusten, gauza golan hasita beste energia bat sortzen da. Bueno, hasteko, ezagunen hau zuen, itzaldi hau Asebarri Kultur Elkarteak antolatzen dauela. Asebarri Kultur Elkartea, horren dela gitzi sortutako kultur elkarte bat da, apur bat Albedo Bertso-eskolako gogoeta batetik abiarazia, eta elkarte izaera propioa dekona, eta helburua dekona, apur bat euskararen erabileran indar egitea gure herrian, Algortako herrian. Lokal bat edo euskararen arnazgune bat sortzeko asmoa dauka elkarteak, Asebarrik laster izango duguna, bagarain bat bazkide, 80 bueltan, uste dut, gaur egun, eta lokal horren asmoa litzateke, apur bat bai euskararen arnazgune bat sortzea, euskararen erabilerarekin erlazionatuta dagoen espazio fisiko bat sortzea gure herrian, bai euskaraz ikasten dabizenak bertara hurbiltzeko berba egitera, edo euskarazko giroan gozatzeko bai umeek zein gazteek, edo behintzat egon daiten leku bat herritarrek badakiena bertan euskaraz egiten dana, edo euskarazko jardunaldiak antolatzen direna. Labur-labur azalduta, gure Asebarriko proiektua, informazio gehiago gureko leukenak, asebarri.eus, eta web horria, bloga, eta dana dalakoa. Gehiago lozatu barik, aurkezpen txiker bat egin dutzuet gure berbalariena, salduko dutzuet zergatik ikarri dugu zen, batez ere alegin dugu gara, oreka bat zaintzen, euskararen aldeko lan horretan, euskararen erabileraren aldeko lan horretan, bai alderdi teorikoan, bai alderdi praktikoan, bai umeekin lan egiten duen jendea, bai apurban nagusi hauei begira dagozenak, eta horiek izango dira gitxi gora bera jorratuko dugu zen gaiak gaurko hitzaldi honetan. Lehenik eta behin, ez dakit egia zan, gizalegiaren arauak eskatzen dozten eskumakoei berba emotea lehenengo, edo eskarrekoei berba emotea lehenengo, edo zelan egin beharko genken hau, igual saltuan egingo dugu lehenengo esker eta gero eskuin, edo horrelako zeo zer. Eta galderaren bat baldin badekot ere, hasiera batean eureri itxiko dutzen apur bat gaur batu baituen gai orokor honen baitan, euskararen erabilera hitzaldiak izenburua berezdeko, euskararen arnazguneak erabileraren erronka, eta apur bat marko horren baitan, esperientzia ezberdinei buruz berba egingo dozkue gure islariek. Eta apur bat gehiago zehaztu barik, igual zeu hasiko zara Josu. Esan bezala azkeneko 50 urtean aldaketa handiak izan dira, nik labur-labur 3 dimensioa dikatuko ditut, bata litzateke dimensio soziolinguistikoa, biztan da, aldaketa handiak izan dira, batetik euskara nola edo ala neurri batean instituzionalizatu edo eginda, hori ukaezina da, eta bestetik hazkunde handia izan du, batez ere ezagutzari dagokionez, gero aipatuko ditut datu batzuk. Hori asko azpimarratu beharrik ez dago. Baina bestelako dinamiketan ere aldaketa handiak izan dira. Dinamika sozialean, oroar, gure bizimoduetan, aldaketa oso handia gertatu da 50 urtean. Eta gure bizimodua gertatzen diren aldaketek gero eragin zuzena dute hizkuntzaren egoeran baita eta hizkuntzaren bilakaeran. Gure bizimodua, pentsazazu, nik ezagutu ditu 50 urte hauek. Zelan aldatu da gure bizimodua, zelan aldatu den, zerterako, garraioa, zenbat mugitzen garen gaur egun leku batetik eta normalean presaka, zelan aldatu diren pertsona arteko harremanak, nola zertarako norekin da harremanetan jartzen garen, eta abar, ez naiz horretan usatuko. Eta
aldaketa oso handiak egon dira baita komunikazio moduetan. 50 urtean pasatu gara, apenas telebisarik ez zegoen egoera batetik, kasi telebisaren gainetik pasatzera. Telebisaren gainetik ez gara pasatu, gaur egun batez beste, Euskal Herritarrok 3 ordu baino gehiago ematen ditugu telebisaren aurrean. 50 urte hori orduan zehazten zen telebista, eta pasatu gara baita, neurri batean, ez toki guztietan eta maila guztietan, baina neurri batean ahozko komunikazioak presentzia handiagoa zuen une batetik, pasatu ginen komunikabideen presentzia oso handia zuen gizarte batera, eta orain horri mantenduta ere, horri eutsita ere, orain sare bidezko komunikazioa zabaltzen ari zaigu, eta gero eta garrantzitsuagoa da gure bizitza. 50 urtean, bakarrik pentsatu, azkenengo 2 urtean nolako aldaketa izan den WhatsAppa. 50 urtean aldaketa izan da oso handia. Bueno, aldaketa guzti hauek eta beste asko islada dute gero hizkuntza dinamiketan. Eta niri horki datorkidan kezka da, horrek noraino aldarazten ditu, sarritan erabiltzen ditugun oinarrizko kategoriak eta oinarrizko kontzeptuak, ez? Noraino behartzen gaitu kontzeptu batzuk berplanteatzera eta aztertzera. Bajo entzuten da? Bai, ez bezala gehiago gurbildu dezakera. Bueno, eta nik uste dut, berpentsatu behar dugun kontzeptu bat basikoena, oinarrizkoena dela euskalduna. Euskalduna zer den? Nik uste dut, batzuetan badugula euskaldun terminoaren, euskaldun kontzeptuaren tipo ideal bat. Eta tipo ideal hori oso laburki esan takasi modu karikatureskoan esango nuke, euskalduna da, batetik, euskaraz dakiena, esan dugu beti, ezagutzari egiten diogu referentzia. Euskalduna da, neurri batean, euskaraz bizi dena, neurri batean, 100% gutxi bizi dira, baina neurri batean euskaraz bizi dena da euskalduna, erabilerari egiten diogu referentzia, eta euskalduna da, euskaldun sentitzen dena. Hor, nortasunari egiten diogu referentzia. Eta euskaldunaren aurrez aurre jartzen dugu erdalduna. Zenbat aldiz hitz egiten dugu euskaldun eta erdaldunei buruz. Erdalduna da, justo kontrakoa, euskaraz ez dakiena, euskaraz bizi bat ere egiten ezena, eta euskaldun sentitzen ezena, behar bada sentitzen da baska, basko, baina ez euskaldun, terminoa bere horretan harturik. Segurazki, euskaldun, erdaldun dikotomia hori egiten dugunean ez diogu behar bezala reparatzen kontu bati, oso begibistakoa den kontu bati, baina batzuetan astu edo egiten zaiguna, iruditzen zait, eta da euskaldunak, erdaldunak ere bagarela. Hau da, ez soilik erdaraz badakigulako, baizik erdaraz ere bizi garelako, batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, eta neurri batean, eta segurazki gero aipatuko dut hau, denborak aurrera eginala, igual neurria handiagoan, beste komunitate, hizkuntz komunitate horretako kide ere sentitzen garelako. Batzuk gehiago, beste batzuk bat ere. Baina, bueno, esan nahi dut, dikotomia hori, nik uste dut, etengabe kuestionatu beharra dagoela. Hemen ez daude euskaldunak eta erdaldunak. Hemen dago komunitate bat euskaraz bizi dena, eta hemen dago beste komunitate bat, gazteleraz edo frantsesez bizi dena, komunitate bi, eta euskaldunok komunitate hoien parte ere bagara. Batzutan, hau esan bezala nire ustez astu egiten zaigu. Bueno, hau da esan bezala euskaldunaren edo erdaldunaren tipo ideala nire ustez. Gaur egun zegoera daukagu. A ber, labur, datu batzuk emago ditut oso gainetik, ez azpertzeko. Ezagutzari dagokionez. Estatistiken arabera, ia 1.000.000 pertsona gara euskaraz hitz egiteko gai garenak. 940.000 inguru. Ia 1.000.000 gara euskaraz hitz egiteko gai garenak. Hartzen badugu Euskal Herriko populazio osoa 2 urtetik gorakoak. 2 urtetik berakoek gutxi hitz egiten baitut oraindik. Baina, klaro, zer da euskaraz hitz egitea? Euskaraz hitz egitean gaitasun ezberdinak erabiltzen ditugu. Orduan, normalean hizkuntz gaitasunak mailakatu izaten dira, edo sarritan mailakatu izaten dira, hizkuntzaren jabetze prozesu naturalari, naturala txepetxek deitzen dio, bideari deitzen diona, jarraituz. Alegia, lehenengo ikasten dugu, lehenengo egiten dugu entzun,
eta entzunez ikasten dugu mintzatzen eta gero ikasten dugu irakurtzen eta idazten. Eta orduan, sarritan hizkuntza gaitasunak ordenu horretan neurtzen dira, eta estatistiketan adibidez horrela neurtzen dira. Honek ulertu egiten du, suposatzen dugu mintzatua ulertzen duela, baina ez daki hitz egiten, eta ja maila gorenena da, azkenera, alegia idaztera iristen dena. Hori, tradizionalki eta hizkuntza eskuratzeko bide nagusia, naturala edo A erako bide hori izan denean, hori ondo dago. Baina gaur egun, ia milioi horretatik, lehen aipatu duan, ia milioi horretatik kontuan hartu dezagun Euskaldun berriak 145 garela. Ia erdia Euskaldun berriak gara. Beraz, ia erdiak ez dugu Euskara eskuratu bide horretatik, eskuratu dugu beste bide batetik. Bide kulturala deitzen dio txepetxe, alegia bigarren hizkuntza bezala eskuratu. Claro, bigarren hizkuntza bezala eskuratzen duzunean, gaitasunen ordena ere aldatu egiten da. Orduan, gaur egun, kasuistika oso zabala da, badago jendea ulertu, mintzatua ulertu oso ondo egiten duena, eta hitz egiteko gai ez dena, eta irakurtzeko gai ez dena, eta barreta bat, baina badago jendea irakurtzeko ahalmena nahiko garatua duena, eta hitz egiteko gai ez dena. Horrelako jendea ere badago. Oda, kasuistika badoa zabaltzen. Berdin gertatzen da erregistroekin, bide naturaletik ikasitakoekin, alegia Euskaldun zahar deitzen ditugun horiekin, normalean etxean ikasten denez, orduan etxeko erregistroak menperatu egiten dira, lagunarteko erregistroak menperatu egiten dira, eta lehenago gehiago, orain gutxiago, erregistro formaletako hizkuntza ez da inbeste menperatu, ez baduzu lantokian edo eskolan edo unibertsitatean edo euskaraz egiten. Gaur egun, Euskaldun berriekin adibidez, erregistroen inguruan ere kaosa dago, ez dago patroi bat. Batzuk oso ondo egiten dute matematika edo fizika edo euskaraz azaldu, eta ez dira gai gero lagun artean txantxak egiteko euskaraz. Eta hori ere oso nabarmena da. Eta hori ez zaio gertatzen euskaraz dakitenen kopuru txiki bati. Gertatzen zaio kopuru oso handi bati. Orduan hori ere kontuan hartu behar da, eta honek problematizatu egiten du zer den nire ustez euskaraz jakitea. Honek euskaraz badaki, edo ezaki euskalduna da, edo ez da. Bai, bada, baina euskaldun guztiak ez dira berdinak. Areago problematizatzeko. Milioi horretatik aparte, 600.000 baino gehiago, estatistiken arabera, mintzatua ulertzeko gai dira. Hau da, milioi bat eta 600.000 ginateke, gaur egun Euskal Herrian, euskaraz, munduan, euskaraz ulertzeko gai garenak. Ulertzeko, osatzen da, mintzatua ulertzeko galdetu bintzat espaita hori egiten. Claro, euskaraz ulertu bakarrik egite dutela, ez dutenak horiek euskalduntzat hartu behar ditugu edo ez? Segun nondik begiratuta, Estatistika Institutuek hartu egiten dituzte. Hau da, Estatistika Institutuak igual bere izen ditu euskaldunak, ia euskaldunak edo euskaldun pasiboak, pasiboak baina euskalduna dira. Horiek euskalduntzat hartu behar ditugu. ETB batek, edozein euskarazko telebistak bere publiko potentzialaz pentsatzen duenean, kontuan hartu behar ditu mintzatu ez, baina entzundakoa ulertzeko gai direna, nire ustez bai, nabarmen, batez ere telebista batek, igual irrati batek ezain beste. Irrati batek igual baita, baina telebista batek kontuan hartuta, telebistak irudiekin laguntzen duela ulermena, zalantza barik, nik ez horren zalantzarik, hizkuntza ulertzeko gai dena, ETB bateko publiko potentziala dela. Beraz, zentzu horretan euskalduntzat hartu litezke. Euskaldun oso tzat hartu ditzakegu horiek? Segurazki ez, baina igual gauza batzuetarako bai, eta importantea iruditzen zait galdera, arrazoi batengatik. Horiek hartzen baditugu euskalduntzat, naiz eta izateko ulertzeko euskalduntzat nola itezatearen, beste estatus batean jartzen gara. Honezkero gehiengoa gara. Euskal Herrian euskaraz ulertzeko gai garenak. Populazioaren 90% gora Euskal Herri oso hartzen badugu. Baskonkada hartzen baitugu 60%. Gehiengo gara. Eta nik uste dut honek guri eman behar digula beste perspektiba. Jadanik ulertzen ez dutenak gutxiago dira. Eta honek ditu ondorio, edo izan ditzake ondorio, oso garrantzitsuak hizkuntza politikaren inguruan. Berriro telebista ekarriko du, behar bada gehien ezagutzen duen arloa delako. Gaur egun, posiblea duzu egitea ETB, telebista publikoa, kanal bakarra euskaraz, eta justifikatu esanez, populazioaren gehiengoak ulertu egiten duela. Orduan zer zentzu dauka, zelezko kanala mantentzen.
Olako dimensioa hartzen du kontuak. Beraz, importante iruditzen zait definitzea euskalduna zer den ezagutzari dagokionez. Erabilerari dagokionez, uste dut antzeko egoera gertatzen dela. Gaur egun, lehen aipatu da, milioi horretatik aparte utziko ditut, polemikoagoa izan daitekelako ulertzen dutenen kopurua, milioi horretatik erdia baino gutxiago bizi dira euskara nagusi den herrietan. Euskara nagusi izateari deitzen dio populazioaren erdia baino gehiago euskaraz hitz egiteko gai diren herriek. Gaur egun, euskaraz dakigunon gehienak bizi gara minoria egoeran. Minoria ez sozial edo linguistikoa, baizik minoria demografikoa. Hau da, bizi gara gutxiago garen herrietan. Claro, hau ere datu bata asko hausnartu behar dana. Zer da bizitzea, toki batean bizitzea. Nik lo egin, algortan egiten dut lo. Baina azteko eguneko ordu gehienak beste udalerri batean ematen dut, Leioan ematen dut, unibertsitatean. Eta Leioan eskalean, baizik, lantoki batean. Eta ni bezala jende asko mugitzen da egunero herri batetik bestera. Orduan, hemen datuak ere oso kontuz tratatzeko dira. Zer den, toki batean bizitzea. Areago, herri txiki batean bizi bazara, normalean harremanak izango dituzu inguruko jende askorekin. Herri handi batean, hiri batean bizi bazara zuk ez dituzu harremanak kalean topatzen dituzu guztiekin. Ez baitituzu ezagutzen. Normalean sareak eraikitzen duzu espazio fisiko batean, baina ez zaude harremanetan, ez zoaz agurtzen kaletik ikusten duzu jende guztia, ez duzu inor ezagutzen. Algorta gertatzen zaigu honezkero, Bilbo baten imaginatu. Orduan, hori ere polemikoa da, ni bizi naiteke Bilbo baten oso demografikoki, oso erdalduna den etoki batean, baina harreman sare oso euskalduna eduki. Nik aukeratzen ditu dalako, nire lagunak, nire harremankideak eta orduan hori ere kontuan hartu behar da. Bestalde batetik, euskaraz hitz egiteko gai garenok, ikusten duzuenez, erabiltzen du termino hori, euskaldun terminoak problema bat izatu egin nahi duelako, euskaraz hitz egiteko gai garenok ere ez gara soilik bizi toki erdaldunetan, nola baita esatearen, ezke bizi gara ere erdaldunekin etxeetan. Duela, 20 urte, euskaraz hitz egiteko gai zirenen, eren bi, eguneko 60, bizi ziren etxean, euskaldunekin, euren modukoekin. 20 urte beranduago, 3tik 1 bizi da horrela. 3tik 2 bizi dira erdaldunekin edo hitz egiteko gai ez direnekin. Ez da gaztelera euskal etxeetara sartu dalako, alderantzizkoa da, euskara sartu da erdaletxeetan, hori da arrazoia, baina egoera errealea hori da. Hau da, euskaldunak bizi dira, gehienak bizi dira, kasu honetan, euskaraz ez dakien edo euskara oso mugatua duen jendearekin, etxe barruan. Horrek ere, gauza komplexoago bihurtzen. Orduan, erabilerarekin ere gertatzen da hizkuntz gaitasunekin gertatzen den antzera. Hau da, erabilera, garai batean erabile euskara etxean egiten zen asko, zegoen topikoa da nobentzun duzuena, euskara txakurrekin da umeekin. Horia gainditu da, topikoa gainditu da, eta egoera ere gainditu da, aldatu da asko. Baina orduan, erabilera, kasu batzuetan euskara etxean eta lagun artean erabiltzen zen, eta eskolan lantokian eta barrezain beste, edo batez, gero gauzak aldatu zian dira, gaur egun jende askok erabiltzen du euskara eskolan, gazte, eta etxean ez, edo kalean lagun artean bapez. Nik baditu lankideak lanean euskaraz erabiltzen dutena, klasean, nerekin, bileretan euskaraz, eta gero etxean umeekin erderaz. Duela 40 urte, tipo hori izan, tipo arraroa. Gaur egun, ez da nagusi segurazki, baina bada, eta segurazki gero eta gehiago izango da. Orduan, hemen ere aldatu dira, aldatu baino gehiago, are heterogeneoago bilakatu dira egoerak. Eta azkenik, hirugarrenez nortasunari dagokionez, 5 minututan dituko dut. Nortasunari dagokionez ere uste dute gauzak konplexuago edo kasuistika handiagoa bilakatzen ari dela. Lehen errezagoa zen ere ustez identifikazio bat egitea euskalduna berdin abertzalea.
Ez beti egon dira eskubako euskaldunak, eta Nafarroan oso nabarmena izan da hori eta asko azpimarratu duguta bat, baina hori badoa apur bat lausotzen harreman hori. Eta ikusten dugu ez soilik, ez dakize alderritako hautagaiak orain euskalduna direla, eta harritu egiten gaitu, eta korrikako petoak ikusten ditugu, sekula ikustea genituen personajeak, ez soilik hori. Ez badago jende asko gaitasunez, ezagutzaz euskaldunak direnak, baina parte sentitzen ez direnak euskaldunen komunitatekoan. Badira, asko. Eta asko. Orduan, horrek ere konplexuago bilakatzen du kontua. Galdera hemen litzateke 1,5 milioi eta erdi, hau da, euskaraz hitz egiteko gai edo da ulertzeko gai diren horietatik, zenbat sentitzen dira euskal hiztunen komunitateko kide? Inok ez daki erantzuna, noski, baina esango nuke danak ez direla sentitzen. Bueno, orduan, nik uste dut maila batean, ohartu egiten garela hizkuntzaren egoera asko aldatu dela, konplexuago bilakatu dela, oinarrizko kategoria batzuk berpentsatu egin behar ditugula, eta hori adibidez ikusten da datu estadistikoetan. Datu estadistikoetan lehen aipatu da bezala, gaur egun eta azkenengo urtetan ere behitzen dira termino ezberdinak. Lehenago ere bai, duela 50-60 urte sortu zen termino bat euskaldun berria. Euskaldun berriak izendatzeko, eta horren parean noski sortu zen euskaldun zarra, berizketa egiteko, baina gerora sortu dira bezalako terminoak. Ia euskaldunak, zatitu eustatek, euskaldun pasiboak, partzialki euskaldunak, elebidunak, elebidun hartzaileak, jatorrizko elebidunak, gero eta termino gehiago erabiltzen dira, nik uste du gero eta kontzienteagoa garelako gauzak konplexuago bilakatu direla. Baina nire susmoa da, nire hipotesia da, beste maila batzuetan oraindik kategoria simpleekin jokatzen dugula. Euskaldunak versus erdaldunak. Eta kategoria simpleekin jokatzen badugu eta datuei begiratzen badiegu, eta azken aurreko datua izango da, zer ikusten dugu? Gure euskaldun tipo ideala. Ideala esan nahi dut, ez bakarrik soziologian erabiltzen den zentzuan, tipo ideala soziologian da azterketarako erabiltzen den tipologia bat, ez? Ideala kasu honetan esaten dut nire ametsetako euskalduna. Nire ametsetako euskalduna da euskara etxetik jaso duena, esan nahi dut funtzio eta gaitasune handia duena erregistro guztietan, gero eskolara eta lantokira eta dana bizitza euskaraz egiten duena, toki euskaldun batean. Bueno, euskaldun tipo ideal hori. Baldin bada, etxetik euskara dakarrena eta gainera ingurune euskaldun batean bizi dana, ingurune euskalduna da, lehen esan duan moduan, populazioaren gehiengoa euskalduna duena, horiek gaur egun dira euskara dakitenen eren bat, 35%. Duela 20 urte ziren 45%. Tipo ideal hori, 35% dira gaur egun. Orduan, beste guztiok, zer gara, beste guztiok gara, esango nuke, euskal kuia. Ezberdinak, beste tipo bat, teko euskaldunak gara. Edo, euskaldun berria garelako, edo eskolan erabiltzen dugulako baina kalean ez, edo etxean ez, edo toki oso erdaldun batean bizi garelako, edo esakin izatik. Baina ez gara sartzen tipo ideal horretan. Orduan, tipo ideal hori esan bezala atzeraka doa, baina natorrona negarri itera, barakit atzeraka doala karrerilla hartzen hartzera. Eta nire planteamendua da, nahikoa karrerilla hartu dugu, orain karrerilla hori aprobetxatu behar dugu salto egiteko. Ez da meskeri bat, nik ala ikusten dut, eta uste badaudela baldintza edanik aurrera egiteko. Orduan, panorama honetan erronka zein da, nire ustez panorama honetan erronka da euskararekin nolako edo alako harremana duten guztiengan euskara aktibatzea. Eta euskara aktibatzea esaten dudanean esan nahi dut. Hitz egiteko gai denari aukerak eta egoerak eman hitz egin esan. Ulertzeko gai denari aukerak eta bideak eman ulertzeko zer ulertua eduki dezan. Baina esan dut, egin behar dugu nire ustez aktibatu
euskararen erabilera maila guztietan eta toki guztietan. Toki euskaldunetan eta toki erraldunetan, ahosako harremanetan eta abarretan. Baina fokoa ipiniz, eta hemen arnazgunei buruz hitz egiteko esan ziguten, ordan nik honi ere manion bueltaren bat, fokoa baino gehiago fluoreszentea ipiniz, nik ez batut nahi fokatu, nik nahi dut dana argitu, fluoreszentea nahiago, euskaldunen tipologia guztietan eta Euskal Herriko geografia osoan. Nik hor txipinko nuke ez fokoa baizik fluoreszentea. Hau da, nola aktibatzen dugu hizkuntzaren erabilera hori norena bere mailean, ez? Honekin Getxora etorrita, Getxon, blogean argitaratutako artikuluan esaten denez, Getxon bizi gara 22.000 euskaldun, euskalduntzat harturik euskaraz hitz egiten dakiten hor. 22.000, beste 25.000 ulertzeko gai direnak. Eta ulertzeko gai ez direnak dira 32.000. Orduan, Asebarri moduko elkarte bat osatzen dugunean. Zertarako eta norentzako osatzen dugu Asebarri. Osatzen dugu euskaraz bizi nahi dugunontzat. Edo osatzen dugu 22.000 hauek aktibatzeko asmoarekin. Eta 25.000 hoiek ere, beren mailan, ulermen mailan nahi boduzue, aktibatzeko asmoarekin. Hori da nik Asebarri planteatzen diodana. Nik ez dut nahi elkarte bat, eta ja kide bezala hitz egiten dut, nik ez dut nahi elkarte bat euskaraz hitz egin ahal izateko. Nik lantokian behar baino gehiago egiten dut, eta nahi baino gehiago egiten dut euskaraz. Ez da, erderaz gehiago ingo nukelako, da, gutxiago egin nahiko nukeelako. Erderaz, euskaraz, eta edozein hizkuntzan. Nik lan gutxiago egin nahiko. Baina tokatzen zen, nik euskaraz asko egiten dut. Lan asko egiten duanaren, zeina. Zan edo, nik ez dut, personalki, ez dut nahi leku bat nik euskaraz egin alizateko. Nik egiten dut. Beno lagunek etxean lanean da, egiten dut. Nik nahi du leku bat euskara edatzeko. Ez barrura begira, ezik kanpora. Orduan nik ez dut nahi, eta ja honekin amaitzen dut, nire arnazgune hau ez da arnaza hartzeko leku bat, nik arnaza badut. Nik nahi dut arnaza emateko leku bat. Ez epese batzuek behar dute hori. Eta nahi dut gainez, behar dute, legoan ez dute behar bizititzen. Baina nik hori nahi dut aktibatut euskaraz jarri. Horrekin geldituko nahi zurikoz. Osondo, apuntatu eta garatzen dire, duzuk esan dagoak. Horein berba zabalduko dutzegu, Jon Sarasuari, apur bat labur bilduz, Jon Serratik ikarri dugun hona, aparte personalki estema handia deko txegulako. Jugu berzotan egizena, bere sasoia, baina aparte, azkenengo goladan lan interesgarria egin du, zagit irakurtzerik izan duzun Listun Poliz liburuan, apur bat buelta batzuk emonez, Euskal Listun komunitatearen edo Euskararen inguruan, eta gero gainera erratzen ez banaz garabide, elkartearen bidez, ere, batez ere Amerikan ez da joan, apur bat hizkuntza indigenak, errekuperatzeko dinamikak, eta apur bat gure Euskal Listun komunitatearen dinamika hauek apur bat maila internazionalera ere eraman izan ditu, apur bat orkespen moduan, eta hori dela eta interesatzen zitzaigun Jon gurekin egotea, beste barik zeuria behitza. Igual hasiko nitzake esaten galdetzen, ez da? Euskararen kontu honekin, eta pixkat Josu deskribatu digun Euskararen hiztun komunitatearen gai honekin, nola gaude? Eta nola goaz? Ondo goaz? Txarto goaz? Zulora goaz? Hau desastre bada? Hau da bidea? Eta gertatzen da, kuriosoa da, galdera horren aurrean oso erantzun desberdinak eman ditzakegula, eta gure intelektualak eta gure idazleak eta gai honetaz eskatutako jendea oso erantzun desberdinak ematen ari dela. Zulora goazela diotenetatik bidea hau dela diotenetaraino, eta denek dutela arrazoina. Nik uste, dagokigula hemen txamponaren bi alde oso paradoxiko gestionatzea edo kudeatzea. Batetik ez gaude ondo. Eta hiztun komunitate honek gaixotasun badauka, eta gaixotasun hori gaixotasun larria da. Desegun minbizia,
edo gainditzen ari den minbizi bat, edo ditu ez egon Alzheimer, gaixotasun serio bat dauka hiztun komunitate honek, eta ez da komeni horri rebajak egitea, eta egia da gaixorik egonda ere bizi gaitezkela, eta hori norberaren aldartearen aukera dela, baina gaitz serio badauka, eta gainera 21. mendean badautu izkigu desafio serio xamarrak hiztun komunitate moduan, desafio zarrak eta berriak. Eta pentsa dezakegu gainera beharko ditugula tresnak, eta beharko ditugula estrategia berriak, gai honi aurrera egiteko estrategia berri eta zaharrak. Eta bestetik, txanponaren beste aldeare uste dut ikustea komeni dela, eta da, pixkat Josuren datuetan eta agertu da, azken 50 urte hauetan egin dugun bidea ikaragarria izan dela. Munduan oso herri gutxik egin dutela bide hau, behar bada gure baldintzetan eta gu bezala gizarte zibilian oinarrituta hasieran eta gero gobernu autonomo batekin da, gure baldintzetan ia inork ez. Eta azken 50 urte hauetan egin dugun bidea maila pertsonalean, alegin pertsonal eta milaka pertsonak, alegin instituzionala, udaletxeek, gobernuen, diputazioek hori ere aitortu behar da. Eta alegin zibil, sozialean, elkarteetan eta egin dena, handia izan da. Edo kritika dezakegu gehiago egin genezakela zenik ez duen egin, baina oroar herri moduan egin dugun bidea ustot balio itzi behar dugula. Gainditzeko ziurazki, ez da. Eta horrek, gure 50 urte horretako bide horrek eukidu egitura bat. Eukidu nolabait estrategia intuitibo nahiko on batzuk, ez da. Hasi ginen korpusetik, euskara batua sortzen, euskara bizitza modernorako prestatzen, gero hezkuntzaren apustua egin genuen, ikastolen sorrera izan zen intuizio ikaragarri bat. Gaur egun munduko herri gehienak antzerako bidea egin nahi dutelarik ere, esaten digute, ikastola moduko gauza bat sortzea guretzat sinestezina da, pentsa ezina da, eta 2015ean, ez da. Orduan, hor, ikastolak, gero kulturgintzan ere uste eta postu bikainak egin ziela, eta kulturgintzak asko lagundu digula, zer zenik ez, helduen alfabetatzeak, edabideen gaiak, hor, eukidu egitura bat, ez da, guk 50 urte hauetan egin dugun bideak. Eta momentu honetan behar bada esan dezakegu gaudela olako lausoaldi moduko batean, ez da? Nondi gatoz, nun gaude, nola iritsi gara inbeste alegin egin da gero, hau dena ontarako zen, espektatiba asko ez dira bete, behar bada gatoz belaunaldi batzutatik, eta belaunaldi horiek ez dute edo ez dugu, jakin oso ondo espektatibak eta ametsak doitzen, uste genuen mundua jan behar genuela berehala, eta hor, badaude kontu batzuk gaur ez dagoen polarik horretarako, baina bagaude olako bizio mailako lausoaldi batean, bizioa zer da, bizioa da etorkizun ikuspegia, iparra, ez da, jakitea gutxi gara bera, horruntz goaz eta horruntz joan nahi dugu, ez da? Hori da bizioa, horruntz joan nahi dugu, hor ikusten dugu gure burua, edo hor ikusi nahi dugu gure burua. Hemetik 50 urtera, ez da. Eta nik uste dut hori pixka lausotu daukagula. Euskal komunitate moduan ez dakigula oso ondo nora goazen, nola joan nahi dugun, zein diren urrengo pauso estrategiko handiak. Orain dela 50 urte bazekiten moduan, urrengo pausoa zein zen, ikastolak sortzea, edo euskara batua sortzea, edo berria sortzea. Pauso estrategiko handiak egiten asmatu zuten aurreko belaunaldiek, momentu honetan ematen du daukagula oso argi zein diren urrengo pauso handiak, eta gaudela olako ilunaldi, bizio mailako ilunaldi moduko batean, eta bizioa edo estrategia ilunduta dagoenean, bizioa edo etorkizun ikuspegia ilunduta dagoenean, estrategiak ere lausotuta egoten dira. Estrategiak izan ere bizioaren alabak dira. Etorkizun luzeko bizioaren alabak dira, estrategia dira, helburu kate laburragoak. Eta jakina, hoien alabak, estrategien alabak, edo bizioaren bilobak dira ekintza zehatzak ez. Sortu ezagun elkartea, egin ezaguna. Nik uste hori berreskuratu behar dugula, horretarako oinarriak jartzen ari garela, edo jarri
ditzakegula, ez da, denen artean, pixkat bizio berri bat ekoiztu, amets berria ekoiztu gure hiztun komunitatea dentzat, urrengo etapak, urrengo pausoak zein diren ikusi, hor egokitu estrategiak, eta estrategien barruen egokitu gure ekintzak ez behar da oso teorikoa ematen du, baina oso gauza zehatzak dira, ez da estrategia esaten duanean, esaten dut zein da gure edabide estrategia. ETB betzea, ETB-ri eustea, edo ez hori gainditu behar dugu, hasi behar dugu telebista pribatu herritar txikiak egiten, edo tokian tokiko telebisten alde apostu egin behar dugu, edo interneteko beste zerbaiten alde apostu egin behar dugu. Osa, zein da, zea irudikatzen ari gara urrengo pausoak zein direla gure euskal komunitatearen komunikazio pertsona. Edo berdin unibertsitatean, zein da gure estrategia. EHU eta Mondragon indartu behar ditugu, euskal unibertsitate desberdin bat sortu behar dugu, euskaratik bakarri funtzionatuko duena, euskaratik nagusiki funtzionatuko duena, ez daukago oso garbi gure artean ere, zein dire horrengo bideak. Zein da gure kulturgintza estrategia, zein da gure euskalduntza alfabetatze estrategia, zein da gure hezkuntza estrategia, eta bar. Gauza horiek egiteko ditugula, baina bietan gehiagik sartu gabe, pare bat desafio aipatuko nituzke, pixkat herrira edo algortara jeisteko, ez da? Uste dut esan daitekela, mende berria, desafio berriak indatorrela, desafio zarrak eror ditu oraindik, baina desafio berriekin, eta horietako batek adierazten digula olako frustrazio moduko bat, ez? Eta da, 50 urte hauetan egin dugun alegin kuantitatiboan ibili gara, ez? Zenbat ume B ereduan, o T ereduan markatu, zenbat telebista, programa, zenbat orrialde, zenbat aldizkari, bai, ibili gara alegin kuantitatiboan, eta behar bada alegin kuantitatibo horrek ez duela guk esperotako emaitza kualitatiboa eman. Bai, euskararen benetako erabilera, euskararen benetako ezagutzaren kalitatea, euskararen herriaren, komunitatearen benetako artikulazioa ez dugula behar beste lortu. Eta hor ikusten ditugu, pista berriak ematen nahi zaizkigula belaunaldi berriak, belaunaldi berrien atxikimendua euskararekiko beste modalitate bat dela, oroar gure belaunaldiek atxikimendu solidoagoa geneukala oroar gauzekiko, ez bakarrik euskararekiko eta dantza taldearekiko eta berdin apuntatzen ginen gauzetekiko eta musika taldeekiko atxikimendu sendoxamarrekoak izan gara eta gaur egungo gazteak askoz zapinean ohituagoa daude eta askoz atxikimendu lausoagoa, irekiagoa, zabalagoak dira, eta hori ikusten da musika taldeetan, garai bateko musika talde nahiago zuten desagertu gazteleraz kantatu baino, beraiek jatorriz, erdeldu jatorrikoak izan da ere, ez da? Eta horre hon dauzkatzu euskal jatorriko mutil jatorraskoak, edo neskak, esaten dutena, guk inglesez kantatzen dugu, eta kantuna gara, baina ez daukagu enbesteko. Aldatzen ari dira, ez da, atxikimendu modalitateak txarra, ona, hori da daukaguna, ez da. Eta itxaso horretan igari egiten ikasi beharko dugu, eta seguruzko galdera nagusietako bat daukagu nola asmatu erreproduzitzen euskaldun izateko motivazioak belaunaldi berrietan. Nola nire gure seme-alaben belaunaldiak, pixkatu zuta biobia, seme-alaben belaunaldi ezitzein dezakegu, ez ditugu behartuko guk euskaraz egitea. Ez ditugu behartuko guk esatera interneten hau klikatu behar duzu. Telebista ikusten ari zarenean euskarazkoak ikusi behar dituzu. Hori bereek aukeratuko dute. Zergatik, horren besteke itxaso zabalean, eskaintza zabalean, zergatik aukeratuko dute euskaraz bizitzea, euskaraz ikustea, euskaraz konsumitzea. Nun erreproduzitzen dira autu hori egiten duten gazteak. Ez galdera interesgarria dela, gazte horiei pista jarraitzen baldin badiogu, ikusiko dugulako oroar, bailaretan eta bar, euskaraz bizitzeko autu sendo xamarra egin duten gazteen atzean daudela zirkuituak.
daudela bertso eskolak, daudela antzerki taldeak, daudela dantza taldeak, daudela mugimenduak, daudela elkarteak, daudela zirkuitu gizarte, gaur egun gizarte kapital deitu dezaken horretara hurbiltzen diren gizasareak daudela euskaldun izateko autu horri eusten. Alderantziz, behar bada zoritxarrez, beste American Way of Life oso ohikoan soilik, ez hor dano gaude, baina hor soilik, eta horko anomia sozialean soilik bizi den franja horretan gutxiago erreproduzitzen dela euskaldun izateko autu gotor hori. Behar horrek pista ematen digu oraindik ere hamarkada batzutan nun egongo diren gure indargunetako batzuk ez. Eta bukatzeko azken idea, luzatu ez nadin, lehen Josuk aipatu den ari batetik tiraka. Uste dut, datozen desafioei aurre egin behar badiegu, garrantzitsua dela euskal hiztun komunitatea artikulatuta egotea eta gizarte osoari transmititzea euskal hiztun komunitateak baduela amets bat, baduela utopia bat, badituela bizio batzuk, estrategia batzuk, eta amets hori, utopia hori, mezu hori, doinu hori, euskaraz bizitzearen autua egiteko doinu hori, ez dela autu politiko alderdikoi elektoral bati lotua. Hau uste dut oso garrantzitsua dela. Eta daukat susmoa, aurreko ziklo honetan, karmatua eta gure arteko tentsio politiko gorenak egon diren ziklo honetan, gauzak ez ditugula behar bezain ondo egin. Eta uste dut, aro politiko berri honetan garrantzitsua dela alderdi politiko desberdinak, hemen egongo dira alderdi politiko konstituzionalistak, egongo dira alderdi politiko abertzaleak, nintzat bi blokea hundi, ez da. Garrantzitsua dela esatea, zuek zuen papela daukazue, egin itzazue zuen eztabaidak herri ereduari buruz, ondo dago, baina hortik beste plano batean kokatu behar dugu euskaraz bizitzearen mezua gizarte osoari egin behar zaiona. Eta mezu horrek eduki behar du doinu autonomo bat. Eduki behar du tonu propio bat, soinu beregain bat. Eta erakargarria izan behar du inoiz bozkatzea okurtuko etzaion jendearentzat, eta politikoengan sinisten ez duen jendearentzat, eta Podemosera hurbiltzen ari den gaztearentzat. Eta PSOEen ikiko atxikimendua gurasoetatik mantenduko duenarentzat, eta Ezkerra Abertzalekoarentzat, eta PNV-koarentzat, guzti horientzat ekoiztu behar dugu ametsa. Ze ametsa edo transversala da. Transversala da politikoki, eta transversala da lurralde mailan, eta da iparraldekoentzat, eta da Iruñakoentzat, eta da Barakaldokoentzat, eta da Aretxabaletakoentzat, edo ez dela erren egingo dugu, ez da? Eta nik uste amets zeharkatzaile hori ekoizten eta plazaratzen zeregin handia dugula, askotan ez dalako nahikoa esatea, ez gu irekia gara, denontzako zabalik gaude, eta gu politikoki damontza da, baino kriston kiratsa daukagu, ez da? Eta jende danak daki, nongo jentea den hori esaten duela, orduan. Nik uste, garai berrietan apustu berriak egin behar direla, eta pixkan nire mezu hori litzateke. Egin behar baldin baduzue gune simboliko bat. Hemen euskaraz bizi nahi dutenena, ez da nahikoa esatea irekia gara. Aktiboki egin behar da, leku desberdinentzako jendea ekarri, eta zentu da. Gogo eta interesgarriak entzun ditugu, eta orain nire eskumetara dauzkagu Aiora eta Mertxe. Eta Aiora eta Mertxe ekartzean arrazoia batez ere izan da, dela esaten zuen Jonek, atxikipen solido hori galtzen da bilela eta bar, nik uste dut nonbait mantentzen bada, zuek mantentzen duzuela nurri handi baten umeen artean, zer fenomeno sortu da nor, nire bat lagun barradunen semeak eta euskaraz ikusten ditut, eta bar, bai zuen lanari esker, hor bada ikertzeko moduko dinamika interesgarri bat, eta horrekin lotua ere,
Horrela etzen dut ekainaren 6an asmoa dagoela Asebarri eguna egiteko, eta horri gehiak biltzen gabiz gauzak nola garatu eta bar, eta Mertxek eta Jora kontatuko digute nola Lasarten eurek ere ekimen bat egiten dute euskararen aldeko maratoi bat, ez? Erratzen ez baraiz. Gu bi batean etorri gea, elkarri lagunduz, alako eminentzien aurrian, gure hizketaldia etxeko sukaldekua izango dalako. Gaur esan degunean dora gentozen, eta naurekin jende guztia begiratu digu horrela esan de, bi horiekin erra gaude. Eta lehenengo aldia da, horako mai batean ezagutzen dira ez. Asko hausnartu dugu, baina gure lana beste bat da ez. Gure guan. Normalean eramaten ditugu gadoituta, hauetan ez da dira. Horrekin komentatu zigun, asmoa zehola maratoi moduko bat egitea, euskararen aldeko maratoi moduko bat. Eta guk esan genion, guk ere amain bat urte Lasarten, Lasarte horiako agean ikutxegra, eta damago hain bat urte maratoi bat egiten 40 ordukoa. Bueno, kontua da, Lasarte horia ezagutzen ez du nantzako, Donostitik oso gertu dagoen herri bat da, duela 50 urte Michelin enpresa zalata Extremaduratik, Andaluzitik, Galizitik etorkin handana jasozun, eta da ez dakit zenbat biztan ez ditun, baina bapatian 15.000 izatera iritsi zan, eta lehenago bazian 4 baserri eta... Lau baserri gaur egun dia 18, 19.000 egun dia. Eta, duela hori, 50 urtetik ona, sekulako etorkin... Artean nire gurasoak. Bai, nongoa dira, Mertxe? Katerezkoak. Gurasoak katerezkoak. Osan da, eta kontua da, hori lehen hizketan eginan eta komentatzen genuen, adin tarte txiki bat badaukagu, baino elkar ez genula ezagutzen ez, ni guraso euskaldunen alaba naiz, ikastolako umia eta gure bizitza euskal eremu batian ite genuen, nire unibertsoa Lasarte horian zen, baina ia erabat euskalduna zan, 6 urte arte solfeo emakume erdaldun batek ematen zigun da, orduan hasi nintzen nire erdarazko, gaztelerazko aurreneko hitzak esaten, 6 urtekin. Eta berriz, ni justo kontrakoa, beste puntan bizi nintzen. Beste puntan ez, aldamenean. Aldamenean, baina, bai, ja auzoak zeuden. Erdaldunen auzoan bizi nintzen ni, eskola nazionaletan, garai hartan ikastola zeon, eta eskuelas nazionales. Ni horko alaba nintzen, eta niretzako euskara esan existitzen. Ez nun jende euskalduna ezagutzen, eta euskara ez nun entzuten ginen. Zagutu, entzun nun lehenengo aldia, 6. mailan ez dakizaren. 11 urte. 11 urte, asignatura bezala, eta oso arrotza egiten zitzaidan. Ingelesa ere bai ematen ziguten, nahi egon ingelesa, ezagunagoa egiten zitzaidan, euskara baino. Eta gero, jende euskalduna ezagutu nun institutoan. Institutoan jonden erdaldunak eta euskaldunak. Euskaldun oso gutxi, erdaldunak estonpilean gonden, baina genidu gain bat asignatura eman komunean. Adin lerro bakoitzeko, lehen bat zeuden 7 gela, normalena zan, 2 gela euskaldun usurbildarrekin batera osatzen bazian eskaz, beste 5 gela erdaldunak. Eta bueno, kontua da, hori komentatzen genula, ez ginean, kasi, ez da nahazten ere, ez, gure artean. Osan, egoeraren herria, orduan, 80. hamarkadan, bazeon jende asko, takolo eta porrotx bezala, gure taldekidek, hauek zeuzkaten guraso igual euskaldunak, baina alako aurrak semalabak ikastola gaina hasi berria eta non apuntatuko dugu da. Gero funtzionatzeko tal, nazionaletan. Eta zian euskal gurasoen seme erdaldunak. Etxian
apenas egiten zuten, gurasoekin da, bai, baina gero kalian eta ikasketak eta erderaz egiten zituzten, erdar giro batian, ez? Bai, orduan gauza da, garai hortan, 80. hamarkadan, Lasarte berez esan herri bat. Zatituta zeon, zati bat zain, Donostiko zati bat zain, beste honetakoa, beste armenekoa, ez ginen ez da herria. Orduan, sortu zen herria. Eta hor zeon, talde bat, berreuskaldun du dezagun taldea. Bai, Lasarte horia berreuskaldun du dezagun, eta hor, bazeuden, pixkat, hizkuntzakiko, nolabaiteko kezka zeukatenak, euskaldun berria gehienak, eta esaten zuten, ekintzaileak, ez? Gehiegi pentsatu gabe, atzo aurreko batian hizketan porrotxekin da, gu ginen aktivistak. Eta zeite zenuten da, autobusetako kartelak euskaldun duen behar ditugu. Eta ite genituen kartelak eta jartzen genituen, eta holako. Eta izenak eta alako kampainak egiten zituzten. Bai, pixkat planifikazio gabekoak. Agolpe esaten dana, hau behar deuta, hoi ingo deuta, beste behar deuta, pixkatola eta gaina gaztiak eta horren arira sortu zen maratoian ideia. Ozean pertsonaje bat, Agustin Mujika, lehen kotxean etorri gira, Sarasuaki, zuk ezagutu zenun, umea zinenean, Agustin. Takolo. Bea euskaldun berria da. Irakaslea zen aeredukoa, baina euskeraz ikasi nahi. Ikasi zuen eta bea kontatu digu anekdota bat, bea ezagutu zula. Begira lanetan, eta ematen zizkizun, galdetzen zizkizun aditzak, ez? Hau hola ondo dago edo nola esan behar dut, eta aurrari begiralea galdezka, aditzak eta nola esan hartzitu, ez? Hoi izan Takolo. Bai. Orduan bea, zegoen talde honetan, eta bea luzatu zuen galdera. Gu kapazagea, gure herrian, Lasarte horian, euskeraz, hitzeiteko kapazagea? Eta bea, esan persalako personajea. Txoine, datu bezala, esan zeola ikastola eta 4 ikastetxe erdaldunak. Bai. Garai hartan erraian. Eta hor, biltzezian, Lasarte horia berreuskaldun du ezagun hortan, biltzezian gehienak irakasle eta hola pixkat. Bai, kezka zeukatenak euskararekin. Luzatu zuen galdera hori eta denak ezazuten, bai, kapazagea. Eta beha botazun galako bat, bilbaina da bietako bat, esan, baietz, 40 ordu, holtza baten gainean, mikrofonoa isildu gabe. 5 minutuz ezin zuen isildu. Orduan, erronka ezala, jarri zuten. Kontua esan, bilduta zuen da, hau behar deu, ustein behar deu, eta intzun hola marrazki bat. Eta intzun, holtza bat, kanpindenda bat, ze kontua da, gero kontatuko dugu sistema nola da, baina, eta mikrofono bat. Eta orduan, historia da dagoela 8 bat. 8 adia 8 pertsona, adin eta inguru desberdinetako jendeak osatuak. Koloretako jendea behar zan izan, gazte bat, heldu bat, ezker abertzaleko bat, PNV-ko beste bat, euskaldun berri bat, 5, emakumea, behar ziren, eta gainontzekoak behar ziren herriko salxeroak. Maiztunak eta... Hoi da. Zeuden, 8, ezin zuten jetxi, esan zigunez porrotxek komunea bakarrik. Beste zeregin guztik, holtza gainean inbertzituen. Eta erronka bota eta 86an egin zuten. Garai hartan nik 11 urte nituen eta akordatzen naiz nola, 40 orduko egitarau bat, goizeko, larunbata goizeko 8 igande gaueko 12 arte osatzen behar dezu. Etengabe euskeraz erabat erdalduna dan herri batian. Baina... Martxan jarri ziren, antolatzaileak ziren talde hau, eta udaletxea. Udaletxeko euskera. 86an orduan osatu zen udaletxea. Eta bat zeon euskera... Euskara batzordea, eta orduan udalak
diru gutxi jarri zuen, eta hauek egiten zuten gainontzeko lana. Zein izan zen beraien lana, harremanetan jarri herriarekin, elkarteekin, kirol taldeekin, gastronomikoekin, musikarik, zeon jende guztiekin, jo zituzten ate guztiekin. Polikidondeko jendia, orduan jendea animatu izan. Animatu izan eta, funtzionatu zuen. Esan behar dut, gaueko ordu txikitan taula, edo bazkal ondoren, eta kolokartzen zuen mikrofonu eta mantentzen, hitza mantentzen. Ara pasatzen zituen baiko nortu berdi. Hori ere, mantentzen, hitza mantentzen. Hori ere mantzala. Eta, garai hartan, nik ikusi nitu, niko goatzen naiz, pailazuak lehendabiziko aldiz, pailazuak euskeraz, ni erabat euskalduna nintzen, baina telebista euskeraz etzeon, eta espektakuluak eta hola, gure etxean Manetofo izan bazeo, eta hor, Imanol Urbieta, gero iparaldeko kantarik, eta gu mozeda destaulakoik ez genuen, bate erreferentzirik. Baina ikustia pailazuak euskeraz, gehatu nintzen, nik orduan esan, ostras. Hor sortu zen pailazo taldean. Kontua da, elkartu ziren. urte pare bat lehenago hasi zian Olentzero baitare ezagutarazi nahian. Eta kontua da, Olentzero zan personaje bat ikastolako umia bakarrik esan zazutena. Orduan, esan zuten, ikastetxeak gonbidatuko ditugu, eta Olentzeron jaialdi bat ingo deu, ze bestela, Olentzero ezagutoraziko dugu, Eta kontua da, jaialdia antolatzen, gela bat, beste gela bat, eta azkenean eta esan zuten, zergatik ez ditugu pailazo batzuk jarriko ditugu. Zu izango zea eta kolo, zu izango zea eta zein gode, eta, prestatuko dugu Olentzeron amaiketakua, eta lehen zuten. Kaixo denoi, egin zuten azan, kasetetan lau abesti grabatu, ikastetxez ikastetxe ikasiarazi aurrei eta lau abesti, pixkat, umeek ezautzeko eta erbal girotik eta zetoztinak eta pixkat euskarazko lau abesti grabatu gitarrakin takola, eta hori pasazien eta gero Olentzeron jaialdia. Eta zein zuten, Olentzero zetorren eta takolo, prestatuko jau, lasarteko txistorra igoxonakin, bokadillo bat, zijoan takolo, eta gero bestiak jodaz egoxua, jango nioke motxurroa, eta azkenian txistorra osoa janda ogila hor, eta zingo dut, makila sartu, eta badator Olentzero, eta minota. Kontua zen, hola hasi zen, eta gure taldean hasierare hasi izan zen, pixkat, pentsatu gabeko gauza bat, euskera zin behar deu, eta hemen ingo deu. Gero maratoian ingo deu, gero usurbilen ingo deu, eta pixkanaka oharkabian sortu zen gauza bat izan zen baita. Leheneko maratoi honetan tabladorretatik pasazien 1.100 pertsona. Ioten bakoitzai jartzen zitzaien pegatina bat. Hori asko zen, gure herrirako, herri erdaldun bat zen, eta dena sortzikotek egiten zuen. Bazkaldu behar zanean, beraia jantzen zuten maia, ekarraitzen zieten bazkari eta beraia bakarrik jaten bazkaltzen zuten holtzan. Gaur egun, urtean behin egiten da maratoi hori, Kriston Festan herria mantentzen da, baina asko aldatu da. Hasiera horretatik, gaur egungo maratoira asko aldatu da gauza. Gaur egun egiten dira, bazkaldu behar danean, afaldu behar danean, bazkari popularrak izaten dira, afarik ere bai, eta pasatzen da holtzatik herri osoa, Kriston Festa da. Semblante andaluz eta gero estremeñoak prestatzen dute ez dakize janari, eta jubilatuk soinketa ite dute goizian,
Eta, bai, denetatik, gaur, denetatik. Denak partartza dute. Kriston zubidoia zeon. Bukatzen zanean festa, kriston zubidoia. Txegertatzen zan, urrengo goiza. Berriro, elkartzen ginela eta denak erderaz. Itzenten genula, euforia guzti hori oso gelitzen zan, goltza gelitzen zan, eta errealidadea zan, berdin jarraitzen genula, erderaz bizitzen. Orduan, naiz eta jarraitu honekin, orain dela 10 bat urte kontuatu ginen, bitartekoa jarri behar ditugu, hau ez gelditzeko bi egunetan. Arnasguneak esatzen dutena. Bitartekoa jarri behar ditugu, orduan, hasi ginen herrian guneak sortzen, euskaraz bizial izateko. Orain dela 12 urte sortu zen antzerki eta dantza eskola. Eskola horretan, gaur egun 600 bat ikasle daude, 20 piko irakasle, eta bizitza euskaraz egiten dute. Euskaldun berri asko pasa da hortikan, maite zutelakoan dantza edo antzerkia eta horregatik apuntatu dira, ez? Lortu dugu erdaldun mundua area eramatea. Eskola bezala, koru bat daukagu, koru bat 80 piko pertsonekin. Bai, baina da koru bat sortu zen leko dutatzen. Bai, bueno, ondo abestu, eski abestu, nahi duzu euskal abestiak abestu, hoi da, pixkat. Hoi da, egin zen eskaintza, eta egia esan arrakasta handia izan dut. Bai, urtean joten dira oporreta, Katalunia joten dira, urtean Katalunian egon ziren, 4 egun, han katalanekin kantatzen, Bila Estebarru jugo dira Galizira, Galegoekin kantatzea ere bai. Gainera da, gauza bat, elkartzen dezula, koru berian, euskeraz kilikolo dabilena, eta gure atea, amak esan ziola, jubilatu zea, zerbait behar dugu elkarrekin, zingo dugu korua, eta nien noa korua. Orduan bailes de salon, eta gozen korua. Zan nahi, gure atea, euskeraz bizidana, bizitza guztian, eta, gero, ez dakit, kanpotik etorritako hori ere, animatu da korura, ez da denak elkarrekin daude. Gune gehiago sortu dira, bertso eskola, literatur txokoa, solaskidea, batukada, kuadrillategi, gazte klupa, ludoteka. Lehen esan badet, lehenengo maratoian 1000 pertsona pasaziela gutzatik, gaur egun kalkulatzen dugu, astero, 1000-tik gora pertsona egiten dituzte halako zeak euskeraz, ez? Gure herri erdaldun batean. Orduan, Bai, kontua da, arnasguneak sortuta eta zuk bota dituzola, baina adibidez, solaskide ez, euskeraz hitz egin nahi duen, baina kosteite zaion horrekin ez. Kuadrillatxuak elkartzen dira hastian behin, eta... Mitza praktika egiten. Bai, dakiten bi, eta kostatzen zaiat... Segunero, daukate zita, ez dakizetan gerran, hartzen dituzte... Aprobetxatuz pintxokotia ere badaola, venga, berba laguna, hori da, guzo laskide da. Jaro, ni bota ikunenak horrela ja? Bai, ludotekak diala, gazte txokoa dala... Oida, gaur egun urtean zehar hori dena egiten da, eta esan dezakegu Euskal Jaia urtero ospatzen duguna. Gune guzti hauek elkartuta, urtean behin Euskal Jaia antolatzen dugu Lasarte horian. Eta 4 urtean behin jarraitzen dugu gure maratoia zubidoi horrekin mantentzen, ez? Esate baterako, Lasarte horian bizigia 70 nazionalidade desberdinetako jendea. Eta guzti hauek parte hartzen dute ekintza guzti hauetan, eta maratoian. Zure anaia, Sabi Paiak, egon zan, oin dela urte bete, antolatu genuen bertso saio bat itzulita. Kantatzen zuten euskeraz, eta bera, juten zan, itzulten egiten. Andaluzakan zeuden, Extremadurako jendeak bertan zeon, bertso saioan orduan hori izan zen. Gune bat lortu genuen, saio bat lortu genuen, eta, normalean elkartzen ezean jendeekin elkartzeko, ez?
Nik gaur, honera etorri baino gero, atzo, pasan nintzen guke paiaso talde bezala, egin dugu Sevillana bat, euskeraz. Okagu kanta bat, Sevillana bat, eta euskeraz. Bai, Jon Maiak idatzi zuen, eta... Jon Maiaren gautzakin, letrarekin. Abuela Maria Luisa, bai. Gustatzen zaizu. Egin genuen orkesta sinfonikarekin hainbat aktuazio, bezen bat, 6 bat saio, Euskal Herritikan, eta guk eraman genitu gure herriko andaluzak, Sevillanak dantza egiteko. Eta egin genuen alako nasketa bat, Sevillanak dantzatzen zuten, Sevillanak gehi Euskal dantzakoak, fusio bat, kanta berdinean denak batera. Bai, 8ko bat, azkenean Sevillana da 8ko bat, ez da... Ordean gaur egun, neska horiek erabiltzen dute gure kanta euskeraz, beraien umei Sevillanak erakusteko. Eta, bueno, halako gauzak, gure iruditzen zaigu diala. Bai, eta zukina ados, esan nahi, bale, bai, gaixo euskaldunak gaixo gaude. Baina, bueno, ez dakidan gure lanbideak emate egun, itxaropeneako zea hoi, baina nik pentsatu nahi nuke sendabidean di joan pirata bihurri badala, ez? Bere zati piratakin eta bamen di joani, ez? Iskat, hoi da gure osnarketa? Hori da gure osnarketa txikia. Eta atera ditugu papera hauek ikusi dut. Esan dugu, ze hoien paperakin bagure bai, bega. Lasartearrei entzun da gero horixe, esan nahi nuke, ez da? Ez dite aurretik denborarik eman esateko zerbait zaituen ez apuntatzen, baina joan nik uste Lasarteko esperientzia ikaragarria dela, eta justu apuntatzen duela egin behar dugunaren norabide bat. Ez segurazko bakarra, beste ima gauza iztun komunitate moduan ere egin beharko ditugu, baina bai oso muinekoa den kontu bat, ez da? Eta da, ez badugu iztuna aktibatzen, iztunaren autua, euskaldun izateko gogo hori, poz hori, eta ez badu aktibatzen, gainerako danean jai daukagu, eta neurri batean hori maila lokalean, edo herrian, edo gertuko igurtzian aktibatzen da. Eta nik uste horretan, zuena ikaragarria dela, zifrek esaten dute, ez da zifrek esaten 1000 pertsona daude astero martxan gauzetan, ikaragarria da, baina segurazko zifrak oso gauz hotzak dira, eta hor barruan dauden esperientzia pertsonalak eta lotzea, hizkuntza sormenarekin eta zentzu komunitari baterekin eta gauzak egitearekin eta herrigintza aktibo bat egitearekin, eskola bat sortu beharko zenuketela, beste herriei ez irakasteko, baina behibintzat erakusteko egiten duzu. Adibidez guri eskaintza, ez talako konzebitzen pailazo taldian Pirritx Porrotz eta Mari Mototxek erderaz gazteleraz egin dezaketenik, baina oain dela 10 urte arte edo bazan, ¿y por qué no hacéis en castellano? Si podéis salir además de Euskal Herria y aquí mismo también, bueno, pues entendería mucha más gente, claro, baina, a ver, gu hemendik gatoz, kontatu degunetik gatoz, guretzat, ez da, gu Euskaldun elebakar jaio geha eta erabaki dugu elebakar izatea, eta ez dugu lertzen noski dakigula, eta gaina esaten dugu, gu badakigu gazteleraz, badakigu inglesez, eta moldatzen geha, baina ez dugu gure personaiek hizkuntza egiten egin dezaten nahi, gure izakeraren ehuneko oso altu bat da hizkuntza eta gure nortasuna da, euskara da. Ja ez digute eskatzen euskeraz aktuatzea, barkatu gazteleraz aktuatzea. Gaur egun ja, erdaldun asko etortzen da gure saiora eta esaten digute. Jo, mira, yo no sé euskera, baina mi nieto sí. Y se lo pasa tan bien y no se entiende muy bien, pero bueno, ya más o menos bien.
Orduan ja beraiek ere bai nahiz eta erdaldunak izan, ohitu india gure saiotaz, euskaraz diela, eta dakiten gutxi hori gurekin euskaraz egiten dute. Da, izugarria, esan derdua, jakin gabe, gainera, gustatzen zaie esatea, jo, mira, nik beste gare batekoa naiz, baina nik ez, baina nire semana bat bai, eta nire bilobak ere bai, eta, bueno, hori politia da ere bai. Bai, askotan igual bai bizigala burbula baten, ez? Esan euskal dun elebakarra izateak, eta zure inguruan etortzen da dena, pixkat aldeko dezun hori, ez? Aldeko dezun masa hori, baina adibidez Nafarroan eta, bai, orain dela 15 urtetik honea asko nabari da, gure aurre izan zianak guraso izaten hasi dira. Eta orduan, hor ja, aurrek guraso euskaldunak jada badituzte. Eta adibidez Nafarroan garapen hori somatzen da. Igual beste toki batzutan, heterogeno, nahasiagoa dago ez, baina Nafarroan zehazki, hori gai somatu dutela, personalki. Agorten entzatzen zegun zerbait, agorten eta imaginatut Euskal Herriko hainbat herrietan, Josu gaipatu dituen zifrekin, beti dagoela beti erdaldun bat, ez? Hemen 10 gaude, erdaldun bat dagoela, eta orduan, dana erdaldun zer, azkenean denak bukatzen du berda hitz egiten, ez? Hortik etorri zen ere, Azebarrin, aipatzen gutxienez, indezagun nolako lokal bat, bertan sartzerakoan, hemen lokal hontan euskaraz hitz egingo da, ez? Eta, erdaldunak ere, ikusiko du ez da derrigorrezkoa, baina, bai, ahaleginduko da portxoa gehiago, gutxienez isirik egoten, ero ez dena ez dakit kontagiatzen, ez? Hori alde batetik. Ia, zuek zer hortik zer pentsatzen zu. Eta beste alde batetik, Zebarriekin notuta, ikusten genan, ondo dago, orduan, lokal horretan, eta hori beste alde batetik esaten, eta hori ondo dago, eta geto bat bihurtuko, ez? Eta hor zegoen, ulertzen, hor zegoen gure gatazka, gure ezkenekien nondik jo ere, eta gure eztabaidak, eta hortik, bai? Bueno, lehenengoari helduaz batez ere, beti dago errandu. Nik lehen eman ditudan datuak orokorra dira, populazioa hartzen duz, oso hartzen dute. Baina zu baldin bazoaz adin taldeka kristonaldea da. Eta orduan, euskaraz hitz egiten gehi ulertzen dutenak, 35 urtetik berakoen artean adibidez, jartzen zara 80% gora. Beraz, erdaldun, elebakar eta ulertzen ez duena egoteko aukera asko txikitzen da, asko. Orduan, hor, testu inguruaren arabera, zukeren neurtu behar goz. Zan nahi dudana da, balio ezten badugu euskara ulertzea, naiz eta hitz eginez, eta nolabait, zagin nola egiten dena, baina nolabait, jende horri adierazten bazaio, zu lasai egon zaitezke gurekin, eta elkarrizketa jarraitu euskeraz ulertu dituzulako. Eta hitz egin nahi duzunean, hitz egin zazu erderaz. Euskaraz gai etzarelako, baina ulertzeko bai, eta horrela ez duzu oztopatzen nik euskaraz egin alizatea. Hori nolabait transmititzen bada, giro hori sortzen bada, orduan hori, arazo hori, horregon arren asko paltzen da. Gero eta gehiago lantzen ari da zenbait tokitan hiztun pasiboaren ideia hori. Hau da, ez du aktiboki egiten euskeraz, edo hizkuntza gutxituan dena delakoan, baina gutxienez ez die bestei oztopatzen. Horretarako nik uste dut bideak ipini behar direla. Baina niretzat oso importantea dira zenbakiak buruan edukitzea. Ez dakit, igual oso... Ez ez kuantitatiko zalea, biak usta ez ezkitzen kuantitakoalia, nire ikerketa munduan eta bat. Baina datuak oso buruan eduki behar ditut. Unibertsitatean adibidez nik badakit ikaslean, unibertsitatean ikusten ditudan ikasleen 95 inguruk ulertu egiten duela, ez da izik hautsa da. Orduan, nik aspaldien hartu nuen erabaki bat. Pasilloan ikasle bat
topatzen duanean da zerbait esan behar badiot, edo zerbait galdetzen badit, edo zein hizkuntzatan galdetzen didala ere, nik hitz egin euskaraz egingo diot. Zeren oso aukera handiak ditu berak ulertzeko. Gero, erantzungo dit, edo jarraituko dit hizkuntza batean edo bestean. Baina gehienetan ulertu dituzut. Nik uste dut, zentzu horretan, lehen azpimarratu dut datu bat, ulermen mailari dagokionez gehiengoa gara, nik uste dut jadanik hartu behar dugula gehiengoaren jarrera. Hau da, kitxo, ez gara gutxiengo. Orain gutxiengoaren motxila zuretzat. Nik mentetan zer eraman dut. Orain zeuk eraman gozu motxilari. Nik uste dut jarrera aldaketa bat egin behar dugula. Ez erasokorra, baina bai, tinkoa. Hau da, gehiengoa gara. Beti biri behar dugu gizalegearen izenean, da respetuaren izenean, da zer lotxa komplejoaren izenean, beti gurea gordetzen. Ez, ametsu da, orain, gutxiengoa zuzara. Erasotu gabe, errespetatuz eta gonbidatuz. Baina nik uste dut hor guk badugula jarrera bat aldatu behar da. Eta bigarren ari dagokionez labur lehen saiatu nahiz egiten, nik uste dute barrura begira ez dugula egin behar elkarte bat. Kanpora begira egin behar dugu. Kanpora begira oso argi daukat. Horra askotan eztabaidatu dugu, igual hau bazkideen arteko eztabaida bat izan da, ez? Txoko bat edo kultura elkarte bat. Nik txokarekin pozik, oso pozik. Baina bereziki eta gero eta argiago daukat kultura elkartea. Nik hor gauza pare bat, Josuk esan duenari gehitzeko ados egon da. Uste dut berez, bi aukerak izan ditezkela onak, eta ez dela txarra arnaz guneak o hegemonia guneak sortzea. Arnaz guneak ez dira bakarrik herriak edo auzoak, arnaz gune bat izan daiteke eskola bat, ikastola bat, talde bat, txoko bat, familia bat, arnaz guneak handitik txikira asko egin ditzakegu, eta egia da gurea bezalako egoeratan, lau bagaldin bagaude eta batek ez badaki euskaraz, normalean jotzen dugula, guazen dagodakigun horretan egitera, eta hor gozoiek aldatzen zaleak izaten dira, badaude teknikak eta jendea proposatzen ari da ikastaroak, eta hor badaude moduak, ezta? Dena den, arnazguneak egitea, eta nolabait hegemonia, hizkuntza horren hegemonian arraztuko den guneak egiteak, uste dut zen honekoa dela. Eta hori da, azken 50 urteotan eukidugun estrategitako bat. Ikusi genuen, deia eta egin egunkariek ez zutela funtzionatzen. Egunkari elebidunak izan da. Hori etzela Euskararen zatona. Euskararen zat ona izan zitekeen egunkari bat egin eba genuen, Euskara hutsezko egunkari bat blindatu behar genuen. Eta berdin telebistetan, irratietan, txoko batean horrek zentzu edukiezake, nik uste dut baietz. Eta nik uste, izan diteke da intuizio bat beste zeri ezer kendu gabe. Horain, uste dut bi gauza direla, Josuk esan duena, gozoa egitea txoko bat, norberak arnaz hartzeko, eta beste bada egitea elkarte bat herriari arnaza emateko. Bigarren honetan, badago modalitate bat, kultura elkarte izatetik apur bat exigenteagoa dena edo harago dagoena da. Eta da, saiatzea egiten Euskal Hiztun komunitatearen gune simbolikoa edo erdigune simbolikoa herri batean. Hori kultura elkarte bat egitea baino gehiago da. Zer kultura elkarteak badaude, eta asko, eta badaude tendentzia honetakoak, horretakoak, mugitzen dituzte batzuko 12 pertsona militante eta gero 1 pertsona, aportatzen, 500 pertsona dana ala, ez? Kultura elkarte bat egitea, relativamente erraza da. Baina herri horretako hiztun komunitatearen erdigunea artikulatuko duen gune simbolikoa egitea, hori komplikatuagoa da eta lortzen da importanteagoa. Gune simboliko hori batetik herriari begira da Euskararen ispilua. Bestetik gune simboliko horrek pentsatzen du zein diren herri horretan horrengo pausoak. Edabideak sortu behar ditugu, festak egin behar ditugu, maratoi bat sortu behar dugu, nola aktibatu ditzakegu umeak, nola gazteak, zer egin dezakegu zaharrekin, zer egin dezakegu indigenekin. Da gune bat, pentsatzen ari dena Euskararen etorkizuna herri horretan. Eta zabalik dagoena, hitz egitera politikariekin, udaletxearekin, herriko beste elkartearekin, esplikatzen izan orduan. Horrek baditu uste dut kultur elkarte bat sortzetik harago doazen eskakizun eta zeitasun bat. Baina diberen uste dut herri askotan
horren utxunea dago. Ni ametzeko euskaldun horretan falta zait langile izataren euskalduna. Gene hori, gene horren falta nahi izan. Orduan, jende alperra naz. Eta kokotaraino amaitzen ditu, batzarrak, dinamika eta bizak, danek antolatu, ideek plantatzen dituzue, erronkak, handik, hemendik, error honetan besteak, bere gau ikusu erantzun horrokor bat, baina igual zatzagoa joa eta mertzaik. Dinamika guzti hori herrian, jaialdi izugarri hori, eta jende guzti horren arteko animazioa eta motivazioa, eta nork hostia zeiten da. Beira, hoi, estrategia importantea da, zortzikotean nork osatzen du. Ze... Nik eukinun suertea zortzikoteko parte izatekoa, gazte bezala. Eta bueno, bakoitzari, zortzikoteko bakoitzari dagokio, gaur egun ja struktura pixka eta handiagoa da, baina momentu hartan zen, zu arduratuko zea gazte jendea aktibatzeaz. Eta 40 ordu horietan, zuri dagokizu antzerkia, arratsaldeko 6-etatik 6-etara antolatzea. Eta zuri dagokizu, zure alorreko beste musika talde horiei, lagun horiei deitzea. Eta txistularia zeanez, goizeko diana zure kontu. Eta hola, joten geha osatzen 40 orduak. Esan nahi, aktibatzea festari dagokionez, ez? Baina festa hori da beste zabalagoa hori bat, ez? Hori da zehatza eta gero sortea dago eta... Ez, gero adibidez, esan nahi zu arnazgunei dagokionez eta antzerki eta dantza eskola. Antzerki eta dantza eskola sortu zen baita ere, behar bat zegon, zer ikuste zen, herrian, programatzen zala antzerkia, eta oso jende gutxikuten zala antzerkia ikustera. Eta programatzen zirela, dantza ikustaldiak, eta jende gutxikuten zala. Zer da, zuk ez badezu errotik lantzen, ez badezu nolabait inkitude bat sortzen dantzarako, antzerkirako, gero horrek ez du aurrera egingo. Eta horri euskararen elementua batuta, egia esan gure herrian kriston arrakasta izan du. Eta, ikastola hasi izan hori dinamizatzen, baina, irakasle interesanteak hartuta eta gero urtean zehar egindakoaren emaitza dela eta dantza kontemporanea eta gazteak eta helduak antzerkia egiten, herriko helduak, jende heldua, dantzan ere bai, pixkate... Zifra hori duzu ezama jende heldien antzerkia? Zeireun bat inguruan. Nik uste dut, ni euskaldun berria naiz. Eta zerretik nago, nik bat izut kontatzen ere esperientzia. Zan ere. Neri erakargarri egiten zidan. Nik euskara ez duen ezagutzen. Orduan, zergatik sartu nintzen mundu honetan. Lehenengo, inbidia ematen zidan. Nik institutoan egonean, ondoan euskan batzuk, euskara entzuten enun ezer ulerten. Eta kriston inbidia ematen zidan. Eta gero lotzen gatik ere bai. Adin horrekin, 20 piko urtekin, janiko 20 piko urtekin hasi nintzen ikasten. Goratzen naiz, behin, herrian nengoela festetan, eta tipo batek sartu, lagun batekin nengoen, euskalduna, eta zintzan, zehozer galdetu zidan, euskeraz, nik endun ezer ulertzen. Lagunari begiratu nion, eta bea erantzun zion. Azta berdinean, hori gara joan ginen, eta berdina gertatu zitzaidan. Lagun berdinakin nengoen, eskerrak, euskalduna, esten batek etorri zan, zuzendu zan nere gana, eta berdin. Besteak erantzun zion. Azte berdinean, bi aldiz gertatu zitzaidan hori. Orduan entzako izan zen, kriston lotxa sentitu du. Horra egin un klik. Hori alde batetik. Eta gero, inbidian gatik. Nik uste sortu behar ditugu guneak, erakargarriak, jendearentzat, nun eta esaten, ostia, nik hori ari naiz galtzen.
Eta nik hori sentitzen nuen, ari nintzara gauza asko galtzen. Eta nire klik pertsona da hori izan zen. Antzerki eskola eta antzerki eta dantza eskola sortu genuen, tartean ni nengoen, porrotxen goen, eta munduko jendea geunden, herrikoan. Baina horri begira ere, bai. Horri begira, eta oso ondo funtzionatu zuen. Eta nik uste dut, asmatzen badegu horrekin, jendea hurbildu egiten da. Asmatu behar dezu, ze gustatzen zaio jendeari? Zinema, zinema taldea daukagu, Lasarten. Euskaraz funtzionatzen dute. Ez dakit, nik uste dut gara klabe batzuk behintzen niri bizitzan zer balio izan zaizkit horretarako, ez? Eta nik deskubritu nunean euskal mundua ez bakarrik euskera, ja esan kultura bat. Eta ez dakit, balio dizun zerbaitarako edo... Nik hildo beretik gauza bera azpimarratu nahiko nuke, hau da, euskara ikasteko bideak oso anitza dira, batzuk euskara etxetik ikasi dute, berezko hizkuntza dute, ama hizkuntza, beste batzuek ikasi genuen motivaziotik abiatuta, falta bat sentitzen genuen eta ikasi genuen, baina gaur egungo euskaldunen zati handi batek ikasi du eskolak eman diolako. Ez motivaziorik, ez familiari, beste zerbaitek eman diozera. Orduan, hoiekin lortutakoa ezin dugu alperri galtzen utzi. Hoiek jadanik gutxieraz ezagutza badute. Orduan, kontua da hori zelan abiatu, zelan aktibatu, ez? Hori guk erabiltzen duguna. Orduan, ni banatorre oso gauza batekin, eta da, nik uste dut jende hori erakarri merrala euskararen mundura, ez ezagutzara, bizik erabilerara, baina ez euskaragatik beragatik, beste zerbaitengatik. Erakargarri bada, ingo du, euskeraz, edo ingeles ematen badioz, ingeles egin du. Zergatik abesten dute ingelesez gazte. Zergatik, hori da gustatzen zait, zergatik gustatzen zait. Hori lortu behar dugu euskararekin. Hori da. Hori da, euskaragatik elkartzen gara, hemen gaudeno. Zagidan, baina asko bai. Haze barri, elkartzen gara, euskaragatik. Baina, getxoko gainontzeko 56.000 horiek, beste zerbaitengatik elkartuko dira. Apurtxu bete gogoeta ginez, gaurko itxaldia entzunda eta, ja denbora luze samar pentsetan ibilina zena ikusite, eta bat etorri eta Josuk esan dagoen agaz, zelan kanpora begira egin behar dugun indar eta Jonek esan dagoena zelan erreferentziazko gune bat eukiteak asko lagunduko dozkun eta horrek ez da egit. Herri honetan nik ikusten dut zelan dauzen euskararen inguruan hainbat arte, emankizun, talde, dantza, bertso, euskara taldeak, euskaltegiak, egizu, egitasmoa, hainbat talde, baina apazten dakune da ez dugu alkar hartzen. Apurtxurete ikusten dut hori, ez? Bat dabil alkar ezetan du, baina bakotxa doa apurtxuek bere aldetik. Edo, alkarregaz egiten dugu zauza, baina batzuten kostaten daku, ez dakite. Eta horre ideia sano polite da, hori, referentziazko lekuarena, Jonek aitatu dauena, eta, ustote, Azebarri proiektuagaz, lokal bat eukinda, horre berton batuko dugu zela indar horrek izango dela ez soilik euskaragatik dala, ez? Izenleike kontzertu bat iten dala, eta ara doana, doa kontzertu hori ikusten, ez? Gustaten dakolako talde hori, ez soilik euskaraz dalako, ez? Baizik eta gustaten dakolako talde hori. Nire gogoeta aputxuet da hori, ez? Lokal horren beharra badeko gule herri hontan indar horrek batzeko eta emoteko ja beste, ez dakit, gero guk gure dugunen norabidea oneri, ez? Bai dantxagaz,
bertsoakaz, arteagaz, pintura, hainbat, egin genduen pinturaren inguruko zera jardunaldi, haulan egon zen margoberie, edo literatura, izan leikela, edo zein gauza, dana dalakoa ere egon zen akroioa, egin genduen. Lokalak egongo dozkuna izangoa, hau egon kortu, mamitu, eta uste dute, ez da, frutu honak ez emoteko, bai dela pauso importante edo hori bitxen jaz. Ni bat datorko gogoetagaz. Beste zauzer, hortik, komentatu genditzakeen da gauza, hemen antzerki eskola potentea dekogu, baina guzti zerdalduna da, ofiziala eta titulu duna, eta egia zen herriko kasuistikan jausik intezke gauza askotan ez. Musika eskola potentea dekogu, ia guzti zerdalduna, gauza potente asko dekogu getxon guzti zerdaldunak. Ikustetan pilo bat zuen esperientzia ez, eta ikustetan ez bi gauza. Dena ez, baina bat ez be, bi gauza. Bata izan dela, ia pentsatu bako gauza. Osa, aktivismo gutze, izan duzuena. Eta nik uste horrek freskura punta ematen diona, egiten den edozein generori. Eta horrek, freskura horrek nolabait bideratzen du arrakazta. Alde batetik hori. Eta gero, adierazi duzuen ekletizismoa. Eta, biba la virgen. Ez? Pizka bat, ez? Nik uste dut ikuta daudela, hemen urte luzei, izagorrak pasatu izan ditugu, eta ez nizerta preste hori izan gara askok hiltzeko beste norbait Sabinoren euskararen aldeko, edo aldrebez, edo eta, ez? Eta nik uste dut, lortu behar dugula, euskararen aldeko edozin ekimenari aldatu behar dugula doinua, ez? Horako zera, kutsu, nahosta, jesuita hori, ez? Beti, nik uste dut erdionetan oso jesuita hori, nahosti ez, reflexiuak, ekintzaileak, edozin jena hartzen dugula, bila labiziko ez da izan, eta izan barela, pixka bat txangeroa, nire ustez, diruala, alasetan ez dago, baina, cojones, ya está bien, ez? Patxanga pixka bat gehiago, goza dezagun euskara, nik uste dut euskara zer plazente bizan behar dela, eta ofizialtasunik gabe, ez? Osea, nik hartu nintuzkera, igual algainekin batera, euskaltzeniako guzti horiek, eta goizoko bostetan, ez? Eta, ostra, ez, nik errasatu da gara. Grabatzen zabiltzen. Eta, ez, gozatu bizkat, ez? Gu horrek kontuatu ginen hortaz, hemen dazka, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi maratoi egin ditugu. Eta leloak dituzte, bakoitzazekoan lelo bat. Eta irakurriko dizkizut, zeren erdian hortaz kontuatu ginen. Orduan, lehenengo maratoia leloa zen berrogei ordu baietz. Baietz, ekintzailea ginen eta baietz. Bai, euskalduna gara eta baietz. Bigarrena. Baietz, berrogei ordu berriz. Bigarrena. Berdintxua. Hirugarrena. Berrogei orduz? Errex. 92an gabe. Hurrengoan. Berrogei ordu, gogoz. Eta gero ja, hasi ginen. 2000 urtean. Eguneroko plazerra. Hasi ginen ja, klik. 2004an. Bero, euskaraz, orain eta gero. Hurrengoa. Eta hori zijoan lagunduta olako dantza batekin? Bueno, koreografia batzuk herri osoa dantza egiten dutela eta herri osoa dakila kanta, hainbat kanta. Hori importanta, zan, gero dazkagun 4-6 bat kanta, hasieratik mundiala osatzen, eta bueno, horiek dira hits herrian. Hurrengoan, 2008an, korritzeko modukoa. Leloa. Maratoia. Korritzeko. Eta azkenekoa, egin genuna, bihotzetik plazara. Orduan, gure lelotan ere bai junta gauza aldatzen, ez? Zuk esan dezunari da, hasieran ginen, baietz eta baietz, ez.
joan behar dugu, ateak irikitzen, eta baiet, baina ateak gero, eta zabarragoa, eta jende guztia sartzeko. Gure mundura, hori da azken finean nahi genuna, ez? Obeintzat gu, hala ikusten dugu. Bai, eta noski, ohituta gaude, egiten duguna edo egitera goazena, eta egin behar da, hausnartu, baloratu, baina baita ere, bauxez, gure taldia sortu zanean ere, pailazto taldia, bi helburu zituen. Euskera eta diversioa, punto. Euskera eta ondo pasa. Horri biltzezean, arrautza gora, bera, pin, pan, pun, gero ja, kontuatzezea, umiak errepikatu diteutela, zeitezun, zer esaten dezun, ostra, hor ja, azten da, baloreak, eta beste mila gauza, ez? Jungeanak, azkenek urtetan, gehitzen, eta batez ere, bai gure taldean eta bai euskal komunitatean eta nire ustez importantea da elkarlana. Zuk esate zenunan arira ere, hori ez, taldea, herrian badaukagu talde andaluz bat, baina dira espainolak andaluzak, oso. Euskararen munduarekin ezerrez. Gonbidatuko ditugu gurekin dantzaitera hortza gainean, eta ez, bada pixkat hori, baina egon daiteke, ez dakit, mediku bat oso interesantea zerbait aporta diezaiokena taldeari, kontua da hori, eremuak irekitzea eta erakartzea, zuk esate zenunan arira ez, pixkat jendea erakartzea. Eta askotan, hori, ekintzaile izatea, eta gauzak eskigin behar badia ere, egin, baina egin euskeraz, ez? Eta balbadezu ondo pasan, aktibatzeko modu oso ona da diversioa, eta humorea. Moderatzailearen ofizioak dino amaitu behar dugula, apurka, azkenengo agurra kantatzeko esango nizkizue, baina nahi baduzu azkenengo esaldi bategaz edo agurtu jendea, edo bertan bere txiko dugu, edo horrek esan duzu kontua, ariketa hori hartuko duzue. Ariketatxu bat, esaldi batean, jendeari apur bat agur esan eta... Esaldi luzea. Ez ez dutu. Bai gainean jarri nahi nuen gai bat ez eztabaidatzeko, berandu da eztabaidatzeko, baina ez du ikutu, edo jonek ikutu du lehen, baina ez du egaratu eta da gazteena. Bakarrik para bat gauza esateko, batzuetan ibiltzen gai gazteekin tematu egiten garela. Eta etxean nerabeak izan dituen edozein gurasok badaki momentu batean esan behar duzuna. Torriko da bere onera, ez naiz tematuko, alperri da. Hizkuntza egin uste dut, entzera gertatzen zaigula. Momentu batzutan, Euskal Herria oso handia da, darrak ez dira gazteak. Nik gogoratzen du, nik 17 urte nituela, nik lagun guztiak eta nire lagun guztiek gazterak egiten zuten. Gaur egun denek egiten dut euskaraz. Nirekin da, elkarrekin. Eta zaizik esaten du, guraso euskaldun berriek, seme-alabei, euskara transmititzen dietela, beraz, seme-alabak euskaldun zango dira. Beraz, gaztei buruz ari garenean, ez gehi inateke gehiagik tematu behar pentsatuz. Hoiek izango dira biharko gizaldiak, bai, izango dira biharko gizaldiak, baina zu esan nahi berdinak izango direnik. Gure seme-alaban erabeak, zorionez berdinak izatea zirenik. Normalean gehienak petazten dira bere honera. Segurazki goizegi da aurre ikusteko ze gertatuko den, baina badaude elementuak pentsatzeko izan daitekela ez hainbeste gizaldi kontu bat, baizik adin tarte kontu bat. Orduan, gauzak horrela, nik azebarriti begiratuta, gauzak eta antolatzeko, proposatzeko egiteko, enintzateke larregi, tematuko, batez ere adin tarte bateko gazte egindeak. Nik bukatzeko animoak. Ematen du gauzak egiteko gogoan zaudetela eta ez dut hori danontzat albiste hona dela, lekua behar du dela langileentzat eta alperrentzat. Nik ere badukat hor alper bat barruan, nahiko erreprimituta azken aldien, zoru itxarrez, azken
luzean, baina bai, ez da, danontzat adina leku egongo dela. Eta, bueno, guztot gauzak egiteko bide horretan, ez dakit beste dagoen ikasteko unibertsitatetik, gogoeta egiten dugunetik, igual zerbait bai, baina gehiago da hori ikasteko praktikatik eta egiten ari direnetatik, ez da. Eta horretan, adibide ederra ekarri duzuela gaur. Bueno, ekin tabetman gaude gainea eta bihotza, burua, eskua, sentitu, pentsatu, ekin. Deno, elkarrekin. Sara Barbat, Pecho Rodríguez, Galdera Zulaika, Gontza Azua, eta Gozo Arrozaraki. Zorra bat bai, eta